ongi etorri istorioak ahotsa du saiora. Non, denboran zehar bidaiatuko dugu munduko istorioaren norabidea aldatu duten pertsonaia liluragarriak ezagutzeko. Gaur, bizita oso berezia dugu Europako historiako margolari ospetsuenetako batena. Diego Velázquez. Mila seiehun eta berrogeita hamaseira bidaiatuko dugu ura ezagutzeko. Utzi data hori denbora makinan jartzen eta segundu gutxiren buruan han egongo gara. Bitartean, utzi iezadazue berari buruz hitz egiten. Diego Velázquez Sevillan jaio zen, Espainian 1589an. Balzenekien bere ama espainiarra zela, baina bere aita portugaldarra? Gaztetatik bere familiak konturatu zen Diegok marrazteko eta margotzeko talentu handia zuela. 11 urte zituela, pintura ikasten hasi zen, eta 6 urteko ikastunaldearen ondoren, jada margolari profesional gisa lanean ari zen. Ikusgarria, ezta? Egun batean, bere aurrerapen arindia iritsi zen, Espainiako Filipe laugarrena erregea margotzea. Imaginatu presioa! Hain lan ona egin zuen, ezen erregeak bere margolari ofizial izendatu baitzuen. Errege guztiek zuten bat. Ordutik aurrera, Velázquezek Madrilgo errege familiarentzat lan egin zuen. Erretratuak eta eszena ospetsuak margotuz, ala nola bere lanik ospetsuena, Las Meninas. Baina gaurko gonbidatua ez da erreginak bakarrik margotzen zituen artista bat. Eguneroko bizitzako eszenak eta bere garaian ia inoiz margolanetan agertzen ez ziren pertsonak ere margotu zituen. Bufoiak, pobreak eta baita esklaboak ere. Eta hainbeste duintasun eta respetuz egin zuen, ezen bere margolanak ikusten zituzten pertsona horiek beste modu batera begi atseginagoekin ikusten hastea lortu baitzuen. Beraz, goaz. 3, 2, 1, abiatzen ari gara. Espero dut denbora makina ez mugitzea gehiagi. Azken bidaian ez zenuke zinetxiko zein zorabiatuan nengoen. Atzak gurutzatuta. Iritsi gara, bidaia leuna izan da. Eskerra jainkoari. Eta honena, 1656an gaude. Diego Velázquez paregabearekin. Kaixo guztiei, plazer bat hemen egotea. Eskerrik asko gonbidatzea gaitik. Diego, ezadazu, zertan aritu zara lanean azken aldian? Oso pintura berezi eta oso zaila amaitu berri dut niretzat. Las Meninas. Bai, Las Meninas, badakit. Zorionak lan harrigarri horregatik. Ezagutzen ez dutenentzat, deskribatu aldezakezu pixka bat? Noski, imaginatu leiho handi batetik begira zaudela, eta jaurekiko bizitzako une bat ikusten duzula. Erdian Margarita Teresa infanta dago, soineko zuri batekin. Beste aldean, bere dama saindariak daude, meninak ere deituak. Txakur oso lasai bat ere ikus dezakegu, nanismoa duten bi pertsona. Eta atzealdean, erregea eta erregina islatzen dituen ispilu bat. Nik neuk ere margotzen agertzen naiz. Margolan erraldoia da. Ikusleek begiratzean sentitzea nahi nuen. Beraiek erean daudela, gela horren barruan. Nik ere han nagoela sentitzen dut begiratzen dioa danean. Zein handia da? Beno, misea 3 metro baino gehiagoko altuera eta ia 3 metro zabalda. Harrigarria, erraldoia da. Eta ez zadazu, nolakoa izan zen hain pieza zinestezin batean lan egitea eta amaitzea? Ez zen batere erraza izan, baina egunero ahal egindu nintzen emaitza imaginatu nuen bezalakoa izan zedin. Gainera oso zaila zen jakitea noiz amaitu zen. Baina egun batean ikusi nuen dena orekan zegoela. Leihotik sartzen zen argia, pertsona bakoitzaren begiradak, lurrean zegoen txakur lasaia, une horretan atzera egin nuen, goitik behera begiratu nuen eta pentsatu nuen. Hori da,
orain eszenak bere kabuz arnasten du. Eta hala da, zalantzarik gabe. Askok egiten dugun galdera bat. Zergaitik erabaki zenuen zeure burua margotzea margolan horretan? Errege familiarekin dudan harremana grabatu nahi nuen, eta guztiei gogorarazi nahi nien artistak ere historiaren parte direla. Ez gara egun osoan margotzen dugun artizagak soilik, mundu berriak sortzen ditugu. Batzuetan, jendeak ahazten du margolan bakoitzaren atzean ideiak eta sentimenduak dituen pertsona bat dagoela. Noski, hori ez da inoiz ahaztuko margolan honekin. Batzuek esango dute historiako selfie epikoena dela. Barkatu, selfie bat? Bai, noski, selfie bat. Zeure buruaren irudi bat bezalakoa da, autoerretratu bat bezala. Zein interesgarria. Hitz hori ez nuen inoiz entzun, baina bai, selfie bat dago Las Meninan lanean. Hain zuzen ere. Hori da, eta gaur egun atzera begiratu eta zure bizitza Las Meninas bezalako arrakastaz beteta ikus dezakegu. Eta atsoa arrautzak frigitzen edo artizarra izpiluan bezalako beste batzuk. Baina nola zizen dena, Diego? Beno, aurra nintzela orduak ematen nituen etxean ikusten nuen marrasten. Beraz, gurasoek Francisco Pacheco maizuarekin pintura eta marrasketa ikastera eraman nindute. Harekin ez nuen teknika bakarrik ikasi, baita munduari arretaz begiratzen ere. Orduan, etorri zen, Filipe Laugarrena erregea. Bai, egunerako bizitzako objektuak eta pertsonak margotzea interesatzen zitzaida gehiago, baina ezin nion ezetz esan erregea margotzeko aukeran. Erretratu nuenean, ez nuen jainko bat balitzu ezala margotu nahi, baizik eta bere begietako argia erakutsi. Hainbeste gustatu zitzaion, ezen gorteko margolari izendatu ninduen. Horri esker, 2 aldiz bidaiatu ahal izan nuen Italiara, teknika berriak ikasi eta ideia harrigarri horiek Madrilera ekarri. Eta normalean, margolanetan agertzen ez ziren pertsonak ere retratatu zenituen. Hori da, uste dut denek merezi dutela errespetuz ikustea. Adibidez, Juan de Pareja. Urte askotan lan egin zuen nirekin nire estudioan, baina aitortzea min ematen zidan arren, ez laguntzaile libre gisa, baizik eta nire esklabo gisa. Zure esklaboa? Bai, baina ez gehiago. Hainbeste ordu eman ondoren berarekin batera lanean, ulertu nuen Juan ez dela artista izugarria bakarrik, baizik eta edozein bezala libre izatea merezi duen pertsona bat. Beraz, duela urte batzuk, Italiara egindako azken bidaian bere askatasun gutuna zinatu nuen. Gaur egun gizon librea eta margolaria da berez. Harrigarria, oso paper garrantzitsua izan behar zuen zure lanean, orduan. Zalantzarik gabe, eta munduak nik ikusten nuen bezala ikustea nahi nuen. Gizon duina, talentuduna, bere argi propioarekin. Beraz, bere erretratua margotzea erabaki nuen. Bihotz osoa jarri nuen erretratu horretan. Eta margolana Erroman erakutsi zutenean, jendea harrituta geratu zen. Benetakoa zirudiela esan zuten, eta noski, inoiz ez zutela ikusi esklabo izan zen norbait hain nobleziaz margotuta. Arteak jendearengan argia piztu, eta mundu hobea imaginarazi zezakeela aurkitu nuen. Noski baietz, artea ideia berriak esploratzeko eta mundu desberdinak sortzeko tresna bat da. Eta, Diego, hainbeste urtez margotzen eman ondoren, zer esango zenieke etorkizuneko aurrei? Nahiago dut gauza arrunten lehen margolaria izan, arte goreneko bigarrena baino. Eta zer esan nahi du horrek zehazki? Esan nahi du ez dela dagoeneko eder edo handitzat jotzen dena margotzen honena izatea. Benetako artistek besteek arrunta edo itsusia ikusten dutena arakatzen dute. Eta haren edertasuna aurkitzen dute. Aurrekoa kopiatzeak ez du ezer aldatzen. Munduari jakin minez begiratzen badiogu eta gure argi propioarekin margotzen badugu, zerbait bere berria sor dezakegu. Jendea modu ezberdinean pentsarazi eta sentiaraziz. Zein ikasgai bikaina, Diego, eta orain, joan aurretik. Galdera joko azkar bat egitea zer moduz?
ondo iruditzen zait. Bost galdera egingo dizkizuet. Azkarra. Erantzun gehiegi pentsatu gabe. Hemen goaz. Kolore gogokoena? Gorri marroia, egun sentiko lurra bezala. Bizitatzeko herrialde gogokoena? Italia. Janari gogokoena? Ogi freskoa. Sevilla ala Madrid. Biak ezin dut aukeratu. Margolaria ez bazina, zer izan nahiko zenuke. Bidaiaria, munduan zehar argiaren atzetik jarraitzeko. Bikain, mila esker, Diego. Ez horregatik, placer bat izan da. Gaur, urrezko arora bidaiatu dugu Diego Velázquez ezagutzen. Erregeen eta jende arruntaren margolaria, argiaren eta itzalen maisua eta respetuz ikustea merezi dugulo gogorazten digun artista. Eta gaur, berari buruz ikastea gustatu bazaizu, imaginate zeure kabuz ikertzen jarraitzen baduzu, deskubritu dezakezun guztia. Historia sorpresaz beteta da. Eskerrik asko iraganeko bidaia honetan gurekin bat egiteagatik. Hurrengo atalean, munduan arrastoa utzi zuen beste figura bat ezagutuko dugu. Ez galdu historiak ahotsa duren hurrengo kapituloa.